Joan zen irailaren 22an asteazkenean udal batzordea ospatu zen udaletxean. Jorratutako gaien artean urnietako hirigintza antolamendu plangintza orokorreko hasierako onarpena garrantzitsuenetarikoa izan zen. Zentzu honetan bozketaren ondorenean gaia onartuta gelditu zen. Uda, Alderdi Jeltzalea eta Ezker Abertzaleak baietz bozkatu zuten. PSOEk ezetz bozkatu zuen eta Xabier Saxiainbarrena abstenitu egin zen. Mikel Izagirre alkateak gobernu taldearen izenean honakoa adierazi zuen. Hirigintzaren antolamendurako plan orokorra urrietan azken urteotan egin den lanaren emaitza da. Zailtasun eta eztabaidak ugariak izan dira, baina udal hau osatzen dugunon gehiengoaren borondatearekin gainditu dira. Bestetik, gaur egun ez da ulertzen hiri bilbearen eraikuntzari soilik garrantzia ematen dion hirigintza, gehitu zuen. Egun garrantzi bera hartzen dute ikastetxentzako erreserba zonaldeak, kirolguneak, ikastetxentzako espazioak, babes zerrendak eta mugikortasun horizontala zein vertikala. Kontuan izan behar dugu urnietako hiribilbea bi azpiegiturek egituratu eta mugatzen dutela, trenbideak eta Urumeako autobideak. Bestetik, jarduera ekonomikoi dagokionez, Miraballes, Saletxeberri eta Urkainberri dira ekiteko 3 eremu garrantzitsu. Etxe bizitzen kasuan 1.100 eraikitzea espero da, Trankatx, Azkarate edo Manjeron besteak beste. Mugikortasuna, aparkamendua eta hezkuntza eta kirol ekipamenduak plangintzan agertzen diren atal nabarmenduak dira. Guztion ekarpenak eskertu nahi izan zituen Izagirrek salbuespenik gabe, naiz eta ados ez egon, izan ere, ezadostasunak ere balio baitu hausnarketa egin eta gure postulatuak hobetzeko. Sozialistei dagokionez arrazoi juridiko eta politikoatik ez daude ados dokumentuarekin. Sozialistek 18 alegazio aurkeztu zituzten, horietatik 6 estimatu ziren eta azkenean 3 soilik agertu dira dokumentuan. Sozialistek egungo dokumentoa eta 2007 urteko testuaren artean alderik ez dagoela esan zuten. Puntu horretan Alderdi Jeltzaleak bat egin zuen sozialistekin. Bozeramale jeltzalea Maribel Bakero hala ere plangintza aurrera ateratzearen alde agertu zen. Izan ere urnietaren onurarako izango da eta bai gobernuan edo bai oposizioan izan herrianen alde lan egitea nahi dugu. Bestetik garrantzia eman zioten parte hartze prozesuari. Ezker Abertzaleko Iñaki Mendizabalek bestalde etorkizunera begira lan egin behar dela azpimarratu zuen, eta guzti hori krisiaren mehatxuarekin. Xabier Saxiainbarrenak azkenik plangintzarekin ados ez dagoela azaldu zuen, batik bat parte hartze prozesuarekin. Asteazken horretan maigainean jarritzen beste gaia udalbiltzaren epaiketa dela eta udak aurkeztutako mozioa izan zen. Denak ados egon ziren, pese izan ezik. Sozialistek esan zutenaren arabera urnietako udalak epaiketa alde batera utzi beharko luke eta auzitegia lan egiten utzi. PSOEk eudel onartzen du eta ez udalbiltza. Udak aurkeztutako dokumentuan bestetik honakoa aldarrikatzen du. 1989ko irailean Euskaldunako jauregian egindako batzar sortzailean onartu ziren 5 helburuen alde lan egitea beharrezkoa eta zilegi dela, eta ezin dela delitutzat jo. Bestetik urnietako udalaren ustez dena eta da printzipioa erabiliaz mugarik gabeko inkriminazioa zabaldu daiteke pertsonen eta erakundeen aurka. Urnietako udalak konpromiso hartzen du edozein arlo instituzionaletan demokratikoki aukeratutako ordezkariek Euskal Herriko lurralde eta eremu administratibo guztietako instituzioak sortu, bultzatu, garatu eta finantziatzeko duten eskubidea errespetatzeko. Urnietako udalak udalbiltza eta bertako hautetsi eta langile hoien aurka Madrileko auzitegi nazionalean eramaten ari den auzibidea irmoki salatzen du eta epaiketa gertatu bitartean kontzentratzera deitzen ditugu herritarrak, era isilean elkartasuna adierazteko esan zuten. Bukatzeko 2010ko lanpostuen zerrendari aurkeztutako erreklamazioei erantzutea eta behin betiko onartzea bozkatu zen. Azken gai hau aho batez atera zen aurrera.